naiz harremanitz kooperatibakoa, eta uztailek uztarrean, elkarrizketa egin dugute, aizea gure lankidei eta bioi. Elkarrizketa hartan, kontatu dugu, azken 10 urte dira, harremonak egitasmoa, Azpeitin eta Irungo herritan garatzen ari. Harremonak egitasmoa da, ezkidetza, transdonak eta sexuen hezkuntza lantzen duena, eta urtarreko elkarrizketan kontatu dugu, urte horietan atea ditugun saltxa, ondorio eta ikaspide bihurria. Guretzat apasionante izan da, asko ikasi dugu, eta iruditzen zego baina Azpeiti eraldatzen dela. Azpeitiko harremanak eta sexualitatea 10 urtetan, bueno, ikusten da aldaketa bat. Baina pila gara biteko, baina bidea aberasgarria eta interesgarria da. Orduan, nahi nizuago gonbidatu, zuek ere, parte hartzea egiten dian ekitariak, supuesto, uztarriako elkarrizketa irakurri eta goxatzea, eta zuen ekarpenak ere botatzea, eta parte hartzeko modu ezberdina daude, batetik, taldean edo harremonakek proposatzen dituen jarduerak eta kalean ere bai, eta bestetik, bakarka, binaka, talde txikian, Clash, sexologia zerbitzu, sindikatu zaharrean eta eta hor daukagu zerbitzu sexologiko, konfidenziala, profesionala, doakoa, ez badu osoituta, sexologaren akutea, baina, Azpeitiko udaleko parekidetasun sailan ausardiai esker, baliabide guztia ditugu herrian, hauek aprobetxatzeko dira. Deitu lasai, eta tendituko ez dut. Nahi duguleko, azken maite, azken izan.